beste kontu ekologiko, eta gero egunerukun faiatzeko. Neuke bai batzutan. Baina, bakizuen moru errez bat nola izen ekologiko, da gaina pixketa horra, jaboi pastilla ibilita. Ez daukeen odeprabia izen berrik, baina honek erakuste du, jaboiek hau keskutako bakarrik ez die, gorputzeak ere badaude, eusketzu marka pila bat. Erropa garbitzeko bakarrik ere ez dugu izen berrik, honek daneako ibilizen da. Baina badaude beste alternatiba batzuk. Baina hain pentsau, hauek plastikue eukikleik zerbait, batzutan papela soilik, baina bestie botella bada. Eta urpilu euke. Transportien eragine euke. Eta normalien, pastillak askoz gehiago iraute be, así que botella bat baino gehiago bezala izen leike be. Hor daukezu oso erreza, kapritxoko jaboi erosi, eta alare ahorratzeko. Eta noski, gehiago jakiteko, gustatzen zaizula eman, eta jarraitu.